Eta lan erreforma eztabaidatzeko bilduko dira gaur arratsaldean PSOEko eta Unidas Podemoseko ordezkariak. Izan ere, bazkideen arteko tentzioa areagotu egin da azken egunetan lan erreformari dagokion eztabaidari buruz desadostasunak direla. Eta Bruselarekin duten konpromisoaren arabera gaia amaitutzat eman beharko luketea abenduaren 31an. Eta horri buruz hitz egiteko dugu pantailaren beste aldean. Mertze Aizpurua, Euskal Herria Bilduko boseramailea Kongresuan, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Esan bezala, gaur bilduko da koalizio gobernua lan erreformaren eztabaida horri heltzeko, krisia bezalako bat sortu baita azken egunetan gai honen harira. Esan beharra dago, duela urtebete adostu zenutela lan erreforma hori indargabetzea, baina PSOEk hartzen ari duen jarrera hori ikusita, zera horre ikusten duzuen? Bueno, katramilatsua izan da, hasieratik egia da, duela urtebete ja hartu genuela akordio hori sinatuta paper batean eta bere zigilu eta guzti lortu izanagatik ere, oraindikan hemen gaude eta egoera honetan gaude, oraindikan egia da, lan erreforma hori ez da bertan bera geratu, nik uste beste erremediorik ez daukatela, baldin eta ez balin badute nahi, berriro ere beren konpromisuak betetzen ez duen indarrak bezala geratzea, behartuta daude beste alde batetik ere, herri honek eta langileek, euskal langileek eta Espainiako langileek ere beharrezkoa dutelako, ze bestela egoera honetan ezin gara gehiago jarraitu, krisi egoera honetan, beraz, nik uste behartuta daudela egitera, egia da bultza egin behar dela etengabe, ze beste alde batetik ere badaude presioak hori aurrera eraman ahal ez izateko presionatzen duten agenteek ere badaude, baina, bueno, eta guri tokatzen zaigu eta egiten ari gara etengabe presionatu bultza egin behar dugu gobernu. Hau, beraiek hartutako akordioak bete ditzaten, baina, bueno, azken finean nik uste lehia batean gaudela, momentu honetan, eta lehia hori Podemos eta PSOEren artean dago, nork hartzen duen momentu honetan copyright horren jabetza intelektuala nola baita esateko, kuriosa da guri berdin zaigu hartu dezala jabetza nahi duenak, baina egin dezatela, ze azken finean hori da beharrezkoa dena, ez? Orduan, bueno, lehia hau ea nola bukatzen den, gaur bilera badute, zuk esan dezun bezala, eta ea lehen korapilu hau ere desegiten den, ze bestela bide honetatik ez goaz toki honetara. Ikusiko dugu azten ematen duen gaur arratsaldeko bilerak eta esan dugu nolabaiteko krisia edo nolabaiteko desadostasunak geroz eta geriagoa gelditzen ari direla azken egunetan, azken astean, ez bakarrik lan erreformari dagokionean, baita ere Alberto Rodríguez, ez Unidas Podemoseko diputatuari akta kendu ondoren tentsioa ere areagotu dela nabarmendu da. Nola hartu duzue gertakizuna Euskal Herria Bildutik? Bai, egia da, kuriosoa izan da eta gainera ez du inolako logikarik. Meritxell batetek hartu duen erabakia ez da onargarria, ez zeukan inolako motiborik hori egin ahal izateko. Egin duena da aurre hartu eta eskatzen zitzaiona baino gehiago hartu du, azken finean beraiek hartu dute erabakia, berak hartu du. Barruko klabe batean ulertu behar den zerbait da, baino egia da, oso larria dela, ze Kanariar diputatu honi akta kentzea benetan harrigarria eta garrantzia handiko zerbait da, eta atzera pauso handi bada horrelako erabaki bat hartzea. Egia da, momentu honetan, eta hau ere horren adierazle da, bizi dugun egoera nahiko komplikatua dela eta batez ere esango nuke aurrera begira nahiko importantea dela. Momentu klabe batzutan bizitzen ari garela eta horren adibide da momentu honetan plazaratzen ari diran ikamika, polemika eta eztabaida guzti hauek, ez gobernuaren barnean ere ematen ari direnak. Presio handia daude toki guztietan eta eremu guztietan. Eta horregatik esaten dut benetan garrantzizkoa dela, egoera hau eta momentu politiko hau. Eta horregatik ere, honei, aurre egiteko ere, Euskal Herria Bilduk konbokatu du datorren azaroako gehirako ekitaldi hori benetan indar berezia hartzen du egoera honen aurrean.
etorkizuna da momentu honetan, hainbat eremutan erabakitzen ari dena gure herriaren etorkizuna ere, eta guztion etorkizuna. Beraz, nik uste erronka hau horrela hartu behar dela, premisa edo abia puntu honetatik eta garrantzi horretatik, hortaz, konbentzitu behar dugu gure buruari beharrezkoa dela Bilboko kaleak betetzea, azaroaren 20an, eta nolabait orain daukagun egoera honek datorren etorkizuna eta nolabait erabakiko duena orain defendatu behar dugula eta horretarako guztiok interpelatuta sentitu behar gara eta guztiok sentitu behar dugu, ze horrela da, herri honen etorkizuna jokoan dagoela eta denok batera egin behar dugula aurre dauden presio guztiei. Izan ere, esan dugu, Madrilen dagoen ikamika guzti hori testuinguru jakin batean dator, hainbat gauza dago jokoan, eta besteak beste baita ere, Espainiako estatuko aurrekontuak ere onartzeke daude oraindik, ikusiko dugu zerbide hartzen duen honek guztiak. Mertxe Aizpurua, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei eskerrik asko. Eta